Kingdoms fall right. The new year a sense of the journey. The tyrants heading up by green maze. Broken chains liberate the souls. The crossing flames is lighting the road. A sport of blind bombs through the clouds and points the way to follow out. Freedom is only what they need to make real all the dreams as they wish. Crown is a floor tonight. Hold us from black to white. It's rolled down the street. Bells of a castle rings. Now I feel alive. The sun begins to shine. Blood flows like a river. The kingdoms fall right. Crown is a floor tonight. Hold us from black to white. It's rolled down the street. Bells of a castle rings. Now I feel alive. The sun begins to shine. Blood flows like a river. The kingdoms fall right. Pipa piztutzen ari nintzan, eta alkan izen sartu. Hortxetan estalpian, astoa zen geratu. Gurdian ez batarik atez nuen amarratu. Gehienaz pasatu nitun, hortan 15 minutu. Guardian zegoenak, hartu zidan kontu. Gauzen balioak ziren oso handiak. Hiru pesta pasiak, estasoka zuriak. Bizkarreko zakuko 15 gariak. Pobrea luzitzeko, aitzera alderdiak. Hau ez zuen merezi, peio errotariak. Piztutzen ari nintzan, eta alkan izen sartu. Zakua eta soka, kate eta kabrestu. Bat ere utzi gabe astoari zion oztu. Hori egin duanak, barren txarra ez du.
Nola gizon pobrea, nola beraztu gauzen balioak ziren oso handia Hiru pesta pasia, pasoka zuria Bizkarreko zakuko amabosgaria Obrea luzitzeko zer alderdia Hauek zuen merezi, eiorrotaria Baixo mikroi. Gabon. Gabon. Nahi momentu bat, ze filtruk kenduten aukean, zea ondo haitzeko. Oin bai, oin usteat ja ondo haitzegela. Gabon. Gabon, bai. Ze chat ondo haitzezu, ez? Bueno, por Bai. cierto, Lukasak, errotaxen solue desente jodiudik, ze Prime botaik, eskerri asko, Primeatik, Ah, Lukasa, gitarra baten sorteun sartuko ez, baino, bari, nik, beti guelat jart, esatea, kendu merdiat, da gero usteat inoizek entzez, bat, zutarren jotaken solue, premiso ez dela neu jotzen ean solun parte bat da zea, da, kao, justu momentu hortan ez da izan. Baina, bueno, ez gaitu hasiko mobiak esplikatzen, eta, bueno, ze moduz, ze gaitu? Ondo, mentxe, pozik. Bai. Hemen oteatik, eta, joder, Hori, posten hauk. Zuzemuz, ondo? Ondo, nekauten atxiok gaur, eskiatzea jugun hau, da, kiston palizi hartu diat. Eskerrik asko Andoni, Primeatik, baino, claro, elkarrizketik jodiure, ezi ustein, favorez. Venga, ni ya directamente hasi hona kaldera botatzen da, osea, ni ondo, nekauten etxe baina ondo, neure itzitxeo goz, da, a ber, ze... Bueno, bentsat egunain deskantzatu, disfrutatu bali maztu. Hori, bai. Ba, etxegat ikusi aldegin inoize gitarrizketa eta hon bat. Bai. Zehozo ikusiek, bale, orduan. Igual, baki kaldera batzuk más o menos nundi juteien. Baina, bueno, azteko beti gustatzen zitekena pixketeuk geure buru aurkeztie, nundi gatorren, zenbat urte, musika mundun zenbat denbora da makike, bai, orokor baten euk kontau nahi digukena, eta gebia jungo batzuk gauzek pixket zehazten. Bale. Ba, bueno, ni hasi nintzen, bost, lau urtekin musika ikasten. Joder. Nere familian eta beti da nikan, nere familia guztia musikaria azkenen. Eta, hasi nintzen hasiera baten, bueno, gero, lehenengo itezan, lautik 6 bat urte edo musika hizkuntza umentzat bezala. Tailerrak edo deitzen zaiena. Eta gero ia hortikan aurrea pianoakin hasi nintzen. Nere amona pianista da, eta beti da nikan gustatu izan zait. Eta hortik, mazagit, 7-8 urtea piano ikasten hon nintzen, eta erabaki nun bateriakin hastea ere bai. Bale. Eta hortikan, esan nun,
konservatorioa junet perkusio ikastea. Mhm. Eta bidoi hartu nun, eta Donostia etorri nintzen konservatorioan perkusio ikastea. Eta hoi aurreko urten bukatu nun juistu, perkusioakin, eta bain musikenen nao bateria jazz ikasten. Joder. Eta hoixe, gitarra nire kabuz ikasi edo saltxatu etola betidanik, eta betidanik gustatu izan zait, batez nik entzuteten musika gehien bat, rocka eta metala izatea. Mhm. Eta orduan beti deitu jate gitarrak, bajuk, eta bateriak, eta... Ostia, instrumento asko zan ditu, ja, en plan, pianue, Bai, baterixe... bueno. Gaina, okerrez banatxiok, igual nahaztu ina baino, behin bi batzueken azaldu ditzean marimba asuntukin... Hoi da, bai. Da, eske justu nik egun hartan zeainean... Hoi da, egia, bai, Keda goazen, honitxean, da, ostia, gogukin gaunitxean, jotaken Goazen, solo hori marimbekin aitzeo gogukin gaunitxean, egun bat Bai. aitzeo bat, bialduiek. Baina, ostia, Bai. kiston meritu zago, inbeste instrumentu, emla kiston inbirixe mateiek, benetan, esatea. Bueno, inbidia ere... Ez, azkenen, horta dedikatu naiz bizitza guztien, eta azkenen gehien gustatzen zaitena da, eta suerte eukiet, askotan, azkenen, praktikamente hortaz bizi naiz. Jotzez, eta gero, proiektu desberdinetan grabatzen ebai ibiltzen naiz. Eta, saltxatzea, aldeten guztia, gero anaia klarinetea jotzeu, bere klarineteare hartu izan dut. Neskake flauta jotzeu, eta flautakin... Hori ere bai. Gaizki jotzet, baino... Hori ere bai, eta bestitzate utzitzak zoze, Ez, baino oso gaizki jotzet, onartu berrak. Vale, ondo ziok. Ez dago, beste proiektu batzutuen parte hartzekela, estudixo musiko bezala, o nola... Oain nabil, Pontx bailazoakin eta haitu naiz estudion grabaketa batzuk, komposizio batzuk tein nitun, eta bere abestik grabatzen, eta gero aparte, beste talde batzutan kontzertuk ematen, eta baita grabatzen. Eske, nik neuk Meliorati ezautzea dut, eta hemen mitiko izenburuen jartzetxetenak Meliora jarriat, eta gero batxik guazen jarriat, hori ere, igual, beste aspekto bat igual ikutuko jauna dekelako, baina nahi baldimak esaiek beste ze talde jarri, eta ontsi bertan batu gotxia talde hoxega. Azkenin, gustatzen zitek beti... Grabatuta dakauna, eta aterata dauna, izan da Nera taldea. Nera? Sonatzezik? Oso poperoa da, ez da nire estiloa bate, baina berez Xabi Zubeldiak deituztian, beak nahizula bere proiektu bat atera, eta azkenen erabaki genuen taldea itea. Duela gutxi utzi genuen ebai, azkenen bakoitza bere lana ezkan eta bere gauzak, baina pare bat abestia eta genitun. Bat da itxasoari begira, nahiko reprodukzio azkana, eta bestea iragana, ere bai. Eta beste bat ebe da berderaz, Bolar izen hau. Eta beste proiektun bat aipauko baita egon izena? Bai, hain nago zozongo perkusio taldeakin bai. Vale, hori barrurea. Baina hoi ez da kaleko show bat, ez da ezer grabatuta. Grabatuta duna mobilakin jendea grabatzena eta... Bueno, baina izenburuei katxe pixke gehiago matez izo, lau gauzei guzti bat ikusi herrin, bi ikusi herrin, ez? Bai, gehore baina hain adi taldeakin jotzen. Vale. Hor bajoa jotzet. Da jazz, fusion estilo bat. Joder. Jon Urbizu eta Gorka Otamendikin. Hoiek disko pare bat dauzkate ateata. Eta gero beste talde batekin martutenekoakin baina bil metal, hardcore estiloa, metalcore. Oie jotze pixka, baina ez dakau, kontzertu bat eman deu eta hasi berri. Ba, eta zei izen zago talde horrek? Skyfall. Skyfall. Nahi. Hau talde pilia. Honek, neurire pixket komplikau etxezi gazuntu ez, enik normalin, komplikau, ez komplikatzere baino. Galdera batzuk izatetu gozo igual, talde batea enfokaute, edo momentu hortan ire bizitzen pixu gexen hauen proiektuan enfokaute. Claro, hemen hainbeste proiektuen etxean noa joko jaun, baina hori ja eure eskutxikoa bat,
Bai, oza, nire berezko taldea, eta nik sentitzatena nire taldea da Meliora. Beste izan dira, pasadako taldeek edo deitu diaten talde bat, ja, baina oza, azkenen Melioran 15 urtekin hasi nintzen, eta izan da, beti da nik horreuketen taldea, eta nik sortu duten, ez nik bakarrik, baina azkenen hasieratik egon naizen talde bat. Bai, azkenin taldin sortze hortan horra... Bai, ulertzeat. Ba, bueno, nik hemen lau ataltzauzkeat, txaiat, puntotaino noaino alatzie eukiko jaun, ze, klaro, segun batiek konbidauen erantzunen luzerin arabera normalin azkeneko atale, azken aldizenen hau ez da alatzen, baina, bueno, pixkena gungo batu, lasai. Eta orduan, lehenengo atala pixket beti gute komposizio aldetik, eta, bueno, hemen galdera ezberdinek zaudek, baina lehenengo galdetu egatenaek normalin, eta hori, hau ja euk erabaki melioratik bakarrik itzen nahi deken, orokor baten itzen nahi deken, momentum baten gauze konkreto bat esan nahi deken talde batetik, baina orokorrin ire sortze prozesu hori nola en plan, melodi batetik gazteaiz, harmoni batetik gazteaiz, letra batetik gazteaiz. Ba, beira, adibidez, bueno, Melioran atik iten goizut, beste taldetan normalen ez den ni komposatzen, eta ni joitet emate jatena, eta... Vale. Ba, Meliorakin adibidez, ase gineanen komposatzen, lehenengo abestia izan zen eutxi, eta hoi banek bialduztian, bateriak bialduztian letra bat, eta hortik lehenengo bajoan zatiatean nun, eta gero beste kanta guztia. Hoi izan zen lehenengo abestia, oza, normalen izateana letra bat iriste zait, eta depende ze exigitzeiten o ze sentiarazteiten letra horrek, ba, musika jartze jot. Vale. Kasu bat izan zen, Peio Errotarian adibidez. Bai. Oinik sortu nun berez, Euskara Aventura Espedizioako lan bezala. Vale. Zan asko zela saiagoa akustikon, eta berez da Peio Errotan bertso bat. Eta inuna bertxoi hartu eta musika jarri. Eta gero, Kingdomsen eta... Kingdomsen Markelek sortu zuen musika. Baina orokorren letra bat bilaltzea eta horren ingurun musika sortzet. Hoxe, hola izatea. Azkenen da jartzen naiz gitarran eta esate, rifa igual alda ondo gaitu edo ez dakit. Eta horri igual... Letrakin melodia bat sortzet, eta ez dakat metodo bat ez da komposatzeko. Batzutan igual letrin melodi bat sortzek eta melodi hori gero jaztek, eta beste batzutan igual directamente riff bat egertetzeik, eta... Bai, baina normalen, gerta ez zait, aste bali manaiz letra bat abesten melodia batekin burun jabakitzea akorde jongo dian. Osa, ez da gero harmonia bat, melodia pentsatzea eta gero horri harmonia sartzen saiatzen ez dela, ja, hoi batea etortzea. Normalen izatea, lehenengo harmonia sortu eta gero melodia. Vale. Eta harmonia hori sortzeako orduan erabiltzek intentzionalidade bat, en plan, adibidez, letra triste bat alauzak, eta orduan harmoni menor baten basatzeaiz, bilatzek emozio bat transmititzeko zea hori, eo gexo dek momentun eskuk noa jutetzatxiken. Bai, azkenen nik normalen komposatzeako ez dut gitarrakin hasten zuzenen. Vale. Askotan igual pianoakin hasten nintzen komposatzen orduan... Bueno, itxingo jau... Arrautzen. Bota. Ez, hoi... Eta igual, ja ideia batekin, lehenengo pentsatu pixkat, jartzen naiz, ez joa gabe, eta esatez, atal, igual hemendikan jotze dakat, eta gero depende ni nola nahi adibidez, Jun, abidez izan zen, bigarren abestia sortu genuna, eta esan genuen, letra honek bialtzeit zerbait, lasaiagoa, ez dakit, balada moduko bat itea, eta horrekin jasen nuen, ritmoa eukiko, eta gero akorde, ikusi nituen gehoia, nintzen sartzen pixkat mundu modalen, eta orduan sartzen re maiorroi berez menorra izan beharko zala, eta horrekin ja beste kolore batzuk ematen. Esan nahi dek, do maiorreko tonalidade baten re maior bat sartu gala interkambio modal hori itxiko. Hoi da. Berez, abestia la menorren dago. Vale.
eta repente re maior bat sartze da hor fa sostenidoakin, horri ematei beste kolore doriko goa, eta gero adibidez, Ardibeltza konposatu nunein, kuarentenan izan zen, eta izan zen ere, nahi beti metal progresiboa eta holako estilo asko gustatu zaizkit. Orduan bai izan zen pixkat hor experimentatzen saiatzen, azkenen noia, eta zela oso argero rifa berez estrofa zatinta da oso trivium estilokoa eta hola, ez da bate progresiboa, baino hasieran bai saiatzen nintzen hola konpos aldaketak egiten, igual lehenengo 8-8ko baten hasi, 7-8ko, 5-8ko, aldaketa hori egitea, hasi nintzen experimentatzen horrekin, baina ez dakat, gero, adibidez, filde egiten bai, akorde batzuk bururatu zitezkiten, baina enekin ze akorde zian. Jartzen nintzen gitarran, eta esaten nun, ostra, hau ez da. Enekin nola jo, netorren mundu batetik, oso power chordak jo, eta ez ziala aldatzen. Hortik anatea zian, eta berez harmonia barrun ez dauden akordek sartzen. Eta hola xe, experimentatzen pixkanaka. Vale, ondo ziok. Por cierto, Unzu etorriek, Unzu Maria, gure ankerreo baterista ondizu, eta esatik popero. Horiek bere aportazio bakarra momentu ontan txatin hori zendek, popero. Bai, baina galdutako urangatik esango, baina beak melioran kanta bakarra hoi daki, popero beha izango. Vale, más o menos orduan esplikau de kantak nola sortzeien. Kantak idea gexenak etxetik lokalea ematen jesu eta gero lokalin landu, ala beinoen lokalin bertane sortu izen dezu ez egoze? Bai, nizpenka bai. Galdutako ura eta Kingdoms, adibidez. Bueno, igual gehiago galdutako ura. Markelek sortu zuen musika bioitan. Eta hor nik uste bai izan dela gehiago lokaleko gauza. Ez da nago enaztuta, ez? Askotan behi bakarrik gatzezian ensaiatzeko nik ezin nulako lo que sea. Joda, hainbeste proiektu normala bat esatia. Bueno, baina bai, normal ensaiatzen nahiz. Horregatzen eta aportatzen aldeten guztia. Baina bai, gero beste abesti guztitan bai izan da normalen nik. Ideia bat bialtzen uno horri perrekin grabatuta kutremente o mobilakin beha, ideia grabatu eta esan benga hau zairu itzen. Eta bakoitza bere etxetik, eta lokalen gatza ginen, eta bagenekin ze idea zen, da hortik lantzea. Baina azkenen, baina ez da bakoitza bere ideia eman etxetikan, azkenen beti aldatu itea, eta estudion bertan ideia asko aldatu dira. Azkenen... Bai, nik uste denan konjuntoa dala. Vale. Bueno, oin momentu ondan musikenen jazz baterisik izan nahi, izan dek. Teori musikali badakik, rollo harmoni funtzionala, interkambio modala tarea ipau diztek, ez egin imaginatzea eta aietz. Bai. Eta adibidez, interkambio modal hori bilaute oso ze izenuan, ala belarrixek eta eskuk eraman induan horta. Bai, printzipioz belarriak. Nik burun banekan zen nahi nun, eta horrekin gero ja, izan zen, 15-16 urtekin konposatu nun, hor neono indikan konservatorioan, eta harmonia klasikoa ikasten. Eta horrekin enekan, berezoi modalidadean eta baseik enekan. Baina gero urtekin eta ikasten juna ez da eta honekin nahu iten nun. Baina bai, gero beste komposizio batzutan eta musikenen eskatzizkiaten lanakin edo bai pentsatzez gehiago nahi hau lortu eta orduan bakit noa jun behar deten. Bestea zan, bakit noa nahiten nahi atu, baina probatu inbardez ez dakit ze akorde da, zeatik da noio ze soinu da. Baina bai, nik uste bastante gehiago dakitela. Da, ulertzea. Ez, azkenin, hemen askotan komentatu izan diatu beste gonbidatu batzu egin daula, berez ez tekela zertan jakin harmoni funtzionaliko ezer, azkenin gitarra bat eskuten egite kantua sortzeo inungo arazoi ez dauek. Gero igual
eki nahi izena teorikoki zer dan jakitie o ez jakitie, bueno, lagundu lehikeiko ez, baina berez nahi, a priori, irutzen zitek ez dala gauze beharrezko bat, Nik uste, askotan nahi gertatu izan zait, Entzun, musika asko entzuteagatik, esan, nahet soinu hau lortu, edo progresio hau, eta ez dakit berez zer da, baino ateako, Hainbeste entzun dut, bakitela kolore hori nahitela, eta gero besteak asko laguntzau, egia, gero ez da gehiago jakin beti hobeto. Balin bakizu modo mixolidio bat dala, eta hola sonatzula eta kolore dakala, esan gozu, horrea joan behat. Baina ez tezu zertan jakin behar. Hori. Graixe, sin más. Kuriosue, bueno, zuen kantu baitzen jabetu noken gauza baek, pakitako arotzan asunto hori izena astu zitegoen, baina, bueno, Peio Rotaria, arotza, en fin. Ja, negauten atxo, esan dira negautu. Lase, nire bai. Kantu horren progresizua dek mitiko Welcome to the Hotel California. Hori, baita. Bai, progresio andaluz, ze hori, bai da. Ze kurios ez egin dek, en plan de, hostia, hemen ibili, dek azkenin metal rock mundun asko ibilidan progresizioa. Bai da. Bai, hoi, ez dakit nola teazan berez, Euskal Aventura Espedizioako hasi nintzen bertso bilatzen, eta horri musika jarri nahien, hasiera baten beste bertso bat zen, eta beste musika bat. Baina gero hasi nintzen, gitarrakin trasteatzen hasi nintzala, eta esan, akorde hau hemen, de repente, ez dakit, re menor baten naho, eta si naturala jotzen enaiz, hori dorikoa da, ez dakize. Eta horrekin, jolasten, eta esan, akordea oso, netzat oso berezia zen, zezan tono barruntzen akorde bat berez. Eta hola xeatea zen, baina hori bai izan zala probatzen, ze horrenekan baseik, hola harmonia eta ez. Bale, hemen betire txuleti behitzezoa, ze galdera falta zitegen ozein lehiaten. Eta nik uste gai ontatik azkeneko galdiri falta zitekela, kanal ontago galdera zeanetako bat, klasikotako bat. Claro, igainbeste taldetan egon naiz, igual talde bakotxeatik erantzun ezberdin eman leike, baina a priori melioratik itzein de, meliora zer dek, demokrazia bat ala diktadura bat. Demokrazia bat esango nuke. Vale. Bai geho bakoitza dakala bere ideiak, eta hoi dena, eta nik alderet esan, nire ustez bateriak ritmo eman beharko zuen, baina gero beak igual beste zerbait ditu, eta hola gehatzea. Asko ze... Bai, ni gaina gehiena gintzauena nik uste behaiek diala. Ni baino gehiago, azkenen, behaiek ni baino gehiago tangeatzea ensaiatzeko, eta behaien... Baina nik uste azkenen oso laguna gure arten, eta denon arteko erabaki dira, ez da... Nahi, ez, demokrazia bat esan. Ez, askotan hori, normala izatek bat eta aldekide batek beti eukitzi igual pixu geixo sormen momentu hortan, zandek markelek ez oze inizen dula, baina igual gexen bat ikein dituk sorkuntza gexenak, baina hor nire ustez bat diktadura eta demokrazia indiferentzi horiek diktadura baten ezategela hau egin diat eta hau jo berde uste, eta demokrazia baten bintzen ideia aportau de, baina irikitea behasek zezango gara, ez? Nik azkenen indetena izan da akordekatea, baina gero igual, ju abestina adibidez, soloa hoien unikin. Hoi Markel eta Aitorren arte nintzuen, eta hor gatu zen. Eta gero beste riff asko, adibidez, eutxin nebai daude beste harmonia batzuk, hoi nik genitu nien, ez da. Nik basea eman nun, eta horren gainen sortu zen. Arki. Espero nean, erantzun saltzero bat, baina, bueno. Baina, adibidez beste proiektu batzuten igual ja beste txip batekin jungoa, izan nahi, ja igual, hori, esango. Bai, printzipioz ez dakat asmoiko retorkizun baten banet bakarka zerbaitin, zerbait desberdina, baina ez, printzipioz, nahon talde guztitan da, nik ematet ideia bat,
edo nahi emateat ez ze jo behaten, eta hoi jotzet. Eta nikola funtzionatzet. Osa, nahiko pertsona sortzailea iruditzen naizela, baino ez desaten hola izangoa, eta jazta, beti nahi irekita ez gauza dago. Earki. Joni Maznabak, esateik Iñaki Makina. Apa, Jon da nire kuñatua. Apa, bai. Bueno, urrengo fasea pasau batzuk, da ja fase honetan, fasea, tala, nahi gemezela daitu. Fase honetan ja bai, gustatuko ziteala gitarrie urreatzea aldimak eskuta, ze atal honin izena dek teknikaren atala, ja pixkat, oinitzen diau kompozizioatik eta gauze harmoniko eta sormenatik, eta ja estritamente teknikiatik itzen jau. Lehenengo aldetu gaiten gauziek, eta klaro, hainbeste instrumentu jozetxuela kontun hartzute, baina normalin hemen gitarrien zentrako batzuk, gitarrizketa zago izena. Baina, ikaskenin libra izerantzute bat, beste instrumentu baten ikuspuntutik. Orduan, galdetu nahi aten lehenengo gauziek, baldaugean teknika rutinaik edo praktika rutina bat. Egia esan ez. Eta azken aldin egia gitarra nahiko utzia dakatela, ze azkenen beste... eguneko ia ordu guztik bateriai dedikatzeizkiot, edo horko lanai dagokiona. Baina ez, normalen izatea abestik hartu, meliorako abestik goatu nola zidan, eta horrekin geoteknika berrin bat okurritzea bazait, azkenen ni bakarrik ikasi eta ez edukin metodik ez da o teknika rutinaik eta ezer. Baina, geho bai hau naiz nik klase batzuk ematen gitarrakok. Eta aurrazkenen ideia batzuk hartuta jendeak ze metodo ikusita zezkan, eta horrekin da igual bai esan akorde hauen progresiok hartu, geho eskala desberdinak hartu, eta horiekin gora eta bera, geho ritmo desberdinakin. Baina gitarra azken aldin oso gutxi hartzet, orduan azken aldinez. Eta orokorrin, gitarri ikisteko prozesu hortan, nola euk eurek hau zein deken gauza deken, nola ikisidek, esan nahiat, kantun tablaturak ikusiz kantu batzuk ikisi dituk, eta azkenin kantu esetatu teknikak beregan hau dituk, junaiz igual directamente lik batzuk ikasten, hori prozesu hori nola emanuan? Egia esan, ez dakit oso ondo nola erantzun, bai, azkenen nik ikasi nituen posizio batzuk, akordeen posizioak, eta gero ja balimanekin bilatzen dituen igual akordek, eta horren gainean abesteko, eta hola hitzeko. Baina gero igual solon bat behiratu batu beste, baina normalen belarriz funtzionatu dut. Abestik ikasteko, eta esan bale, hau batean ez, ateako ez. Ezer behatu gabe, eta nik uste gehiago entretenitzeziala ikuste baina hau da akorde hau ez dakiz zer. Zega askotan tablaturatan ikusten nuen ez dala abesti originalen sonatzen izana. Naiz da oso antzekoa izan. Ja. Eta nik gehiago, nahiago nun, askoz gehiago tardatu, baina hoi izatea bilatzen nuna, eta bueno, hola, nikola funtzionatut. Bale. Gustoko daukeken teknika bat eskauko banean? Tapina. Tapina deskurritu nunen izan zen, eta revoluzio bat. Ni hasiera melioran sartu nintzanen, lehenozeo Aitor Ramon Arriz, gitarrista. Eta egun baten esan zen, teknika gustatuko zaizu. Hasi nintzen probatzen, eta ez zitean atatzen nipa dios. Baina, gero hasi nintzen probatzen, eta marabila. Nentzat izan zen revoluzio bat. Teknika oso agradeciduek. Bai. Eskaintzeken velocidad eta eskaintzeiken txispa melodiko horrentzat, ez gain beste praktika hauer. Ez gain zaile. Ez. Truko harrapatzea. Horiek. Ni uste, beti galdetzea tenen nola itean, ez dakit. Demoa pixkat dedikatuta ez da... Ja, adibidez, nik uste nire teknika guztokona suipik inadala. Baina nola zetenen ateatzen nipa dios, Aiago batzuk horrare. Baina, de hecho, justu
galdera bat, guztoko dauzkaken teknikak eta urrengo galderiuan tapinaren testa. Orduan, usteat momentu hona dela ire tapini honena aitzeko. Emaia galaren momentu bat, bazparet, zein goiat filtrotiken, kanantzi filtrorik endu goiat, ahotzan zaukekena, gitarri ondo sartuko. Así que nahi ganin emaixo gitarriei, eta agarzen moguz. Ondo zik. Ondo? Bueno, hortxe, baino, hotza nago gaina. Ja, ora, normala, Hori, de hecho, zera, errotaxen kantuko tapine, gokerrez banatxiok? Bai, ez da, azkenen, gaina hau izan zen, teknika bat, ez teknika asmatu bate, baino, ez dakit nundik anatean nun, zenik normalen, nehen ohituta, ez dakit, jotakeen soloa jotzea, eta zala demogozien baina peio errotarian okurritu egiten, eta eskubiak egin bi golpe, eta ez dakit, gustatu egiten, eta hola gatu. Bai, ondo ziok. Hori izatekena egez, nik etapine ikisinean bat biru da jazta. Baina, klaro, geho adibidez, imaginatzea Joe Satriani izautuko gela, behintzat, zea, eta mitiko Always With Me, Always With You kantu hortan, hor zerukin akizton tapin guapo egite, ja beste rollo ritmikoa sartzezio, nik hori haitu nire, hostia, tapine era askotain egik, hor netzat hori zen inflexizio puntu hori bezala, en plan de, hostia. Bai, nik pendiente dakato ikasteko, adibidez, Always With Me, Always With You ikasi nuen bateriakin. Egun baten audizio bateako eskatu izaten jotzeko, eta bateriakin ikasi nuen, baina ez, teklatuakin ikasi nuen. Teklatuakin izan zen. Baina, bai, olako teknikak azkenen, ez zaizkita, sokaz aldatzea eta piñaitako orduan, eta hoi oso pendienteak. Bene, unzuk esateik humilde. Aitzea. Honi, aharra gontzi gustatzen jo pute honi. Bai. Ez. Bale, venga, urrengo galderiek kostatzen zaigen teknikan bat, eta hau dek sufritzen ikusteko. Esan dek, zui pikine gustatzen zaigela, baino etzakela atatzen, intentau merdek. A ber, saietuko nahi, baino... Ba, ez edetako ni pala da hostu, baina bueno. Gaina azuta dakat, A ver... Ez dateako. Perfecto ez diarte, baina hortxezoan, Enau zurik esen nahi, en plan... Ostia... Hainbeste kostatzeo, ez diatan gaizki ikusi. Oso... Hoi ikusi nion... Sinister Gates, ez dakit ezautuko zen. Nola... Abinedeko, bai. Horrek egozun bideo bat duela 1000 urte, zala suipikinen ariketa bat, eta azezan kortxeatan, geotresiotan, semikortxeatan, eta bokatzezun Kriston Bergerik iten, eta horrekin hasi nintzen, eta retomatu behar dut, ze oso guapo zen, baina... Lehen tapin egin izan diaten bezala teknika oso agradezi duekela, suipikine teknika oso desagradezi duek. Bai. Hala, Kiston ordu piliz hartzizko aldatzeiz nivel kurioso batea, da derrepente oteaiz pixketen jotzeke, da ja aztu. Ja, se fue. Se fue. Bai, eta oso azkarra, eta oso agresiboa. Bai. Baina, bueno, gero bat atzatzen zer puta. Hori ala gaino. Mia grotzen hau, gure diskoko EPA grau ginen dola hilabete batzuk, eta solo baten etxenean partea da, iguala, forma menor baten biriri, nahiko azkar. Claro, bere garaxen hori asko praktikauten aukalago. Alla honitxean estudizioa, estudizio tipo en plan de, no sé qué voy a hacer aquí, izaten ditxoan, en plan de,
azkenin ziok grabaute erdi bat, da beste erdi bat, en plan rollo, amartoma ingo nitxean, da justu bi ondo zehain zitxean azartu zitxean, da aurrea. Nei berdina gertatu zait, Nei kontzertutan gertatu izan zait. Estudioa jun, grabatu zeuze, ondo, gero zuzenen hasi jotzen, eta argazkenen zuzenen dazkazula nerviok eta hoi, baino, enekila ez da nun neon. Eta igual, zati bat suipikin txiki bat ditezula, mantxo eta hoi, baino, zuzenen ez daitela teatzen hori indikan, ni hoi asko praktikatu bat, egia esan. Gero jende ez da kontuatzen da, bueno, nabaritu bat zauze, baino ez. Baino, berez... Nik uste kontura uleikeken baten badekela dudeipe musikue, dudeipe, espezialki gitarristak normali, zera lako txegi joputa frikixea ju. Da, igual, taldin fan haundin bat aldin mazioak, de hecho, akorda uno anekdota bat, egon itxean Anker ikusten, eundala hilabete bato zean. De hecho, Legazpin egon itxean, baina behan du onda, azkenin zu ikusia martxan berezi ginen. Baina, Helbonan ikusi zintuztenan. Baina, bueno, hau gazteizko gaztetxin izenuan. Momentu baten, gitarrista batek, Eneko uste dagoela izena, okorrazko batxeok. Eneko kagadila batein zian, eta tipo aia directamente nahi behitu zian, parres. En plan, seguro hauke daudekela. Ani gola, nitxo horrela, segi, segi, kauen, danoi pasolek ezibuen zoze. Baina ere gerta ez zait, ikusteten kontzertun daola musikon bat, edo gura bestik ondo zauteitu norbait o lo que sea. Beti da, barkamena ez kau bezala, ez? Edo baiek ez ikustea, edo... Vale, venga, urro galderi otoa eta zer da hemen. Vale, kostatzea eganen diat, vale. Honekin lotutea, pixket gauzen zailtasunei lotute, baziok orokorrin gitarri jotzeken taldean eta, baina espezialki Melioren nahi baldimagein, baziok zatin bat ja kontzertu nahi aizela mentalki hona en plan de rife jotzen, otan alako jotzen nahi pentsatzen nahi aiz, bazito horrek preparau ahi. Bai, asko dengo ja, nik uste. Igual, bertxiotan ta bateze, adibidez, de Troperren soloa, hori tortu zanen zan alo, bueno, hartu arnasa, eta venga, que salga lo que salga. Baina... Bai, hortan bai. Eta gero, Amelioran abestitan, Peion soloa nik uste netzat zaienetako da. Gehiena gusta ez zaiten ere bai, baina zaien ere bai. Lehen esan izuten zati hori suipikinana dela filde egiteko zati bat. Hori tortzen ere bai da, eske gaina hor gerta ez zait, aldatzetela afinazio guztia gitarrona. Egotzeit bitono. Oiztu. Zehilakin? Ez, pedaleratik. Aha. Eta horrek asko liatzeit. Ja. Zen iburun bakit zen nota dan berez, baina gero gitarran ez da nota hori. Ja, joa. Orduan salto handik daudenen, ze juistu iristen ez, gitarrako azkeneko trastea, 23 dazka gitarronek, 23 garrengo trastea, eta gero saltatu behar dut, 9 garrengoa, eta da, ez dakit zen nota dan. Osa ikaste bat, bale, dala, 23 ondo baino justu momentun, nota hauek dira, eta derrepente saltatzet, eta askotan, zaizaten, eta justu hor dator suipik eta askotan da, asko pentsatu behar dut. Bueno, hiru gauzit diferente esan dituk, aukerau bat, eta jo. Kaberran. Agola izan, ez pentsau hiri bakarri eskatzeaten gauzioa dala, dana ez gauzo bat. Dana ez gauzo bat. Vale. A ver. Zaiteko nahiz Peion soloa jotzen, baina no prometo, no? Bueno, lehen esan deken bezala, esku gotzak eugitzetare osea, hemen Jon Maznabak esateik, oh mama, plan, gustauzikok. Hobeto bertxo bek entzun ditu nik uste, Jonek.
Ba, eske nahi pixket, evidentemente, zuek ondo tratatzi gustatzen zite konbidau ezela, baina pixket sufriara zire bai, ez? Bai. Ondo itezu, ondo itezu. Saltxa pixket euki erraziok. Oin, pare bat galdera xele horre zituzte. Galdera hau Instagramen tipo bat ebialdu zian, jarri nian metiko, ze galdera nahi duzte etie? Tipo bat ebialdu zian galdera hau daek. Bietz extra bat euki berko bauan, nun da zeatik? Hostia. Ba... A ber, eske... Hau pentsatzen behar dut. A ber, nik uste ezkerreko eskun. Beha txikia eta geho. Txikixo bat, o handixo, o nola? Bueno, albalima txikia eta anularren arten. Menez. Bai, nik uste hor. Ze txikia azkenen beti da, pixka margin hau da. Txikixe ez erabiltzeko, basikamente. Bai. Bai, nik uste hor. Bai. Dale. Ostera, ez da dini zentzun galdera, Ja, nahi kiston graixen zian, da ordutik beti galdetziaten gauzeak. Ona. Gaina, ostia, behin batek, normalin, klar, jende izateik, bi erantzun posible dote jo normalin. O eskerreko eskun normalin biez txikixeta gero, o ikizan degen bezala hauen hartin, o bat zauzadak esate benak hemen arpegiatzo beste bat. Artara, 6 bietzekin, soka hau zat bietz baduk, ez? Behin, ena horretzen zein izuna, esan zian, hola, tripeno, ze hostia esan zian, hemen digola bere, ez esaten aiz. Mingaineti bestela, ja. Horiek. Diborta. Uste bezat esan ziala beste pulgar bat, zera hemen movida getxeo, mastili mitiko, zera olako movida eta... Oi ez, batekin nahikoa iruditzen zait. Behatz potola erabiltzen ikasteakin... Ala, bai. Jimi Hendrixen roiok eta olako zea, ba. Nahikoa. Bazei nahiko ez. Vale, oin beste gitarrizketak separatzen galdera bat ingoiat. Normalin jende geixenan ere egin ado zeotek. Baina, bueno, ize ustek, zerdek obeo, zer naixo izango duke kontzertu bateako? Gitarra hon bat, ampli txar bat egin, o gitarra txar bat ampli hon bat egin? A ber, nik berez, eski gauza nik amplik ez zetela erabiltzen, orduan. Da ze hostia, orduan. Pedalerakin lineatik, eta ez, baino berez, obviamente, ampli hon bat. Nik behintzat. A ber, gero... Bai, nik usta baiet. Ez balin ba gauza bat oso... Bai. Zue bai? Bai. Vale. Baina, adibidez, Ekaiz Garmendia sonatzeik. Ekaiz Garmendia legen beltzako gitarrista izendakoa, bale. Claro, Ekaiz Garmendia izenuan lehenengotakue oso ondo defendiu zigana, gitarra on bat, amplitxar bat ematie. Ze tipuz edezian, claro, nik gitarra txar bat aldima zaueat, adibidez, etxemaia taipon bat, etxemaia palankazon bat, gitarra porkulo hartzazik. Gitarra hona aldima zaukeat, da ondo mikrofonatzeo aldimaia, eta gero maikuk, egin berditxien gauze ondotxeo aldimatxik, tipuz edezian azkenin oso ondo sonatzen akabatzezula. Arrazoi eba zaukek. Bai. Nik hoi pentsatzen nun. Ez balin bada gauza oso teknikok edo palankakin edo ibili behartzula edo ez balin bakazu soka eta mastian arten olako tarte bat. Nik uste amplion bat hobeto. Ja, gero hor bat zea zaudek, nivel diferenti zaudek, ez gitarra txar bat zerdek. En plan, €1 jarli benton bat gitarra txarraek, bai, baina igual espero dekena baino emaitze hori emangoik. Erosizak Academy Pack osetako bat mitiko funda gitarra eta amplixe €1, seguramente gitarra horrek ez ondo erantzuko. Bai, seguro. Eta amplixeine berdine, en plan, ez iguela €150 balixo ditun, entre comillas, txarra dan ampli bat, hori, Academy Pack hortan etorri zaken amplixe. Ja, bueno. Bai, ondo ziok, gustatzen zitek, nerein adoza. Nik uste, galdera Jon Petruccirio olakon bati esan da, o Steve Vai olakon bati alderantziz erantzongo zuela. Gitarra hon bat. Nik uste baiet. Bai. Nik uste baiet. Ez dakit, Bai. Me estoy jugando mucho. Ez, baina berez nik uste bi erantzunek argumentatzi daukekela. Iruditzen zitek bi sentzat daudela gauze positibo.
nik nire esperientzi pertsonala justu gitarra hau nire lehenengo gitarra elektrikoa, eta hau paunean 160 euro bigarren eskun. Eta epifon bat dola, ez? Keba, Harley Benton. Gold Eagle. Ez da marka zea bat. Eta hori, bendimaten desafinatze puta mierda. Baina behin gaunitxean laun batein bere lokalen saioa, entxufaunatxean Marshall 800 auta batea, joan en plan, zer deka, de repente gitarra honekin puta madre sonatzei eta Geo egixe, komodia aldetik gozea, ez tala gitarra hon bat, baina amplion batekin. Claro, nik hitz dizut nire esperientziatik eta nire jotzeko nivela batik, oza, nire jotze dituten gauzak berez ez dira oso zaiak edo oso teknikoak, orduan gitarra txar batekin ikustet moldatzaukiko nola. Ja. Amplion bat eukitza bali makat, asko zobeto. Bale, berez, atalontan nola galdetu honen azkeneko hauzi pixkedek soinureko zei biltzeke, baina, bueno, ja esan dek Helix pedalera badaukek, ez? Bai. Helixa da, bueno, gero Gibsona, Gibson Les Paul bat, 2016koa espeziala, bi adardazkala bat beharren. Eta gero dazkat, bueno, gero beste gitarra batzu dazkat. Azkenekoa Schecter Hellraiser bat. Vale. Potentea. De hecho, nahi bak oinengoiat galdera klasikotago este bat. Imaginatzea la resistencia ikusi ongo izela noiz. Baina ez bai. Vale, hemen galdetzeat... Diruana ez, Ez. Nik diruana galdetzeat baino, galdetzeat bestera batea. Galdetzeat zenbat gitarra dauzkek eta zenbat pau ditu. Boa. Antzeko galdera da, baina, bueno. Bai. Ez tek hain... privazia inkontratzia emeste. Bai, a ber, dakat, hemen bertan, 12 sokako gitarra bat, kort bat, vale. Akustikoa, eta nire lehen guztuak oparituztean, oza, 0. Vale. Gero dakat Jackson bat zazpi sokakoa. Vale. Berez desiente balio duna, baina lagun batek 180 eurogatik saldu zian. Joder. Eta 10 aldizo gehiago balio. Isildu bai. Lasai asko. Osa, zantzian, hortaz desegin behartzula, zai txilea joan bizitza, eta zentzitun gitarra guztik eman. Zeatitza bani hola unik, tio, eski. Ja. Eta, bueno, geho dakat gitarra hau, de bai 12 sokakoan berdinako parituztela, baina uste 1000 inguru zebilela. Geho Schecterrak bai 1200 euro, hola. Eta, bueno, geho bajok eta hoi... Hori txite interesatzen. Ja. Ez da, uste, gehi ez dazkatela. Bueno, geho dakat klasika bat, baina dazkala 70 urte, nire aitona nazana, eta nik uste gitarra, oza, gehien balion gitarra hori dala. Ba, segurazki. Urte hoxe gehu gite ondo sonatze baldi maik, ja... Sonatze, bai. Ja dan zaharra bakarrik iruditzen zite, balore asko daukela, bai. Bai, agar, gero ez daka kriston sonidazoa, baina daka bere xarma eta dakan adina, eta netzat, gitarra horrekin ikasi nun jotzen. Azkenen nire gitarra da. Bai. Gero beste akustikan bat hola daukat, baina ez da nerea berez, osake. Neiko identifikaunte sentitzen hauk esan deken horrekin, ze ni hasi nitxean gitarrik izten nire atien gitarra klasikoakin, eta gitarra horregu gotxi berrota urte dolako zerbait, ez da, ireztek 30 beste, baina peak 15-16 urte zeuzkanean erositago gitarra baek, eta momentu honetan nahiko gaizkiziok. Zabat beste klasika bat, eta orduan, kontuen nire zeak dauela, zubixe oso altzauteia. Orduan, sokak kendu inizkoan, eta pesti izazki herritia. Baina, bueno, egun ematen arrela baiat, egun ematen oso altzauze. Nik uste eta usteetela ez da ikutura ingo. Nahiago kriston gaizkizunatzea eta hola xostea. Ja, baina nahi pasatzen zitegen nahi lehen esategoen, ez maztin jeti sokata da hola, hau ez, baina hau bai, Amabiarren trastin hau bai. Hau txio jotzei. Bueno, igual bixka konpontze. Bai, gozo da zehose. Por cierto, Joni Maznabak esateik, zenbat balio du zure outfitak? Ba, oingoak, ez dakit.
Hau, oinarte bere arrebana da, nagorrena da, oza, que... oinarte iztia guain, baina igual egun baten hasi berko jat galdera goien, Bueno, nire galdetzea jazu oso gutxi, segurazki, oza... Zapatillak hogeita bost euro. Eta galtzak antzeko, oza, que... Vale. Bueno, ba, oin gauza baten gai hau. Urrengo atalak gusto pertsonalai buruz dek, baino, ni urtara bat ejan txiki. Nire jarritin da orduan. Eingo jatena dek, ibakarri gutxi hemen, eta jendie entreteni biek, favorez. Vale. Vale. Eta zein behar dut, sin más? Ba, gitarri jo. Gitarrizketa gazi gitarri jo, berdek. Nahi gena, hori bai, ez diate... Ese gauza ez da idela ze jo ez da, baina, bueno... Jodi gotxu. Vale. Lan, total libertad emateat. Ontsi nahu. Bueno... Zakit... Markatu desapinauta zen gitarra, de repente. Lasai, nik ez diatatu, así, igual txik. Hobeto. Arrei. Eske, nahi olako gauzak egiten, ez balin bakateze prestatuta, gaina gitarra zetela jo 1000 urte, oza, netza da... Aldiaz, oza, itea dakazun okerna, oza. Sentitzea, tio, baina haure... Bueno, barkatu gaizu. Lehen esan diaten bezala hauretan nahi txetzo bat. Esket, hori, elkarrizketiei beste zea bat emateko, berez, ni ure aziratik eukildeikeat. Baina te gauzea da, bueno, esketen junetxena hau, eta txata irekin bakarri gatzek, eta azkenien hori, gonbidauen momentutago bat, eta la, zeba jau. Bueno, urrengoako bakitza, ze prestatuta ekarriko, eto... Horiek. Bintzat. Horiek. Ba, bueno, hirugarren atalea jau batzuk, eta atala hau, gizame, gusto personalan atala, zela izen daute zago bat. Eta baina ingotxeat, hiru galdera segidan ditugula oso simplik, baina eraberin oso komplikau, aztero igula aztera inau. De hecho, ni bat, habian, zean ere gogo eta personal bai baino. Ni guztiat, azti egun da horrek gitarrizketa ikusten nahi dan pertsoni potroten joan gara nerekin, zepetik galdera igula, etxeat, en plan de,
Bueno, atalonta baila guatxu eta 3 galdera egotxea da, beti galdera egula izetetxu. Bueno, bronkano berdin egiteko, osake... Hori ala. Bueno, talde favoritua. Avenged, Sevenfold. Hostia. Azkar erantzuten duztenin gustatzen zitek. Disko favoritua. Buf, hau ez zen erresa, O City of Evil, Hori o zein. Nightmare... Zer jo, Avenged dena batxe, o... Bai. Osa, duda gabe. Igual, o Nightmare o City of Evil. Vale. Eta kantu favoritua. A Little Piece of Heaven. Vale, hori zautzeat. Oso oraik, esan berraza bat, kantu hori oso ona ala bai. Vale. Nik uste, jo Avengedetik kanpo, ez dakit, zer erantzungo nizuken, ze azkenen egunetik eguna kanta desberdinak entzute ditut. Ja. Alditut esan derrepente hain jaseko kanta bat, baina beti da nik markatu izan diaten kanta eta diskokoik izan dira. Osa, horiek ingatzen naiz. Vale, oin gaten galderie, etxoat, tanai eken, zekesi bat galdera ulertzeiken jendia izetek musiki eta musika teorixiakin jendia. Ze, dek, ire tonalidade favoritua. Mi bemol menor. Wow, zeba. Ez dakit. Ez dakit baino beti da, nik edo mi bemol menor edo do menor. Vale. Beti izan dira... Ez dakit, osa, nik ustet zentzua dakala pianoak entzai. Pianoa berez ez da afinatuta guztiz. Vale. Osa, piano temperatua berez jotzezunen do bat edo beste bat ez daude oktaba eksakta batea. Daude pixkat handigo inda nota guztik balio berdin aukitzeko. Eta artean ze berdin aukitzeko. Orduan nik uste horrekin zer ikusi pixkat aukitzea dakala. Nota batzuk beste bakaino gertu gaudela eta nik pianoan jotzetenen ez dit berdina transmititzen. Ez dakit, nik esplikazio emateot. Igual gero ez da laula, baina... Bi horiek. Nik beti niretzat dek do, major, zeba ez daugela alterazioik, da orduan ikusten egin hauen akordeana momentun ulertzea jatela ozeetxena idan da, jazta. Erretzea. Niretzat igual da gutxin gustatzen zaitena. Bai, Bai, ez dakit. Ez dakitzatik. A ber, normalen bai naiz, edo menorren aldekoa, o modon aldekoa. Baina majorrak, inez ez ezkiz gustatuta, nola, do major beti entzun izan duten. Ja. Azkenen nik uste mania pixkat hartu jatela. Ja. A ber, hola jartzen badatuk nik neuk gexena ibiltzeiaten tonalidadei do frigiodek. Do frigio dominante, ze zenin metalkorra jau eta drop tenda txaude eta 0 bat 3 lau, lan alo berri txarrak. Bai. Baina, gustatu zite ire erantzunen undi jundan. Ondo, argi. Venga, urrengo alderia. Zen musikokin ingouke ire ametzeta otaldie. Rollo Dream Team. Hostia, Eta nahi baldimak barne, ala kanpun ikusten. Gustatuko zitzaiten adibidez, Mike Pornoy, baterian. Matt Heafy, gitarrakin. Vale. Aitor Gorosabel. Wow! Eta Jakob Pastorius, bajista. Hostia. Hoi, ezagit zeatako zan hortik. Seguru zeo ona. Bai, hori da zelgo. Elkarrekin adoz jarriko baituan, zeo ona seguru. Bai, baina iruditzen zaidiala oso musiko desberdinak, eta netzat gustoko netzako. Eta abeslari bezala zuan inor jarriko? Bueno, a ber, azken aldin gehien entzuteten musika instrumentala izatea. Vale. Baina, Matt Heafy behago Aitor Gorosabel jartze bai, hau Mike Pornoy, Jakob Pastorius, denak abeste ondo, orduan. O lau batea, o edo zeinetako bat. Lau hotxeta, vale. Bai da. Ondo zio. Ze taldekin batea jotzie gustatuko zian, en plan... Abengedekin. Ez, baina Abengedetik kanpo... A ber... Atribiumekin, eske... Zoze bauka...
O Trivium edo igual Ghost. Nik uste Ghostekin. Aurten resure baligu. Ja que Bai, gosta ipaudeken baiegu. Han ikusi baiu. Hombre, ezin da feiatu. Bai, eske Ghost izan da talde bat, ja bi aldiz. Nik uste gehien ikusieten, zuzeneko, Euskal Herretik kanpo Zutagarrez aparte eta hola. Nik uste gehien, eske Zutagar asko ikusi. Ez, baina Ghost ikusiet bi aldiz, eta izan zan netzat deskubrimentu bat. Batez nola tipo batek aldun hoi dena sortu, ze azkenen Tobias indu dena, praktikamente. Tobias de que esango jau, papa emeritu zera hori. Da. Ta horrek kriston, ez dakit, kriston gauza eman zian, ez dakit no esplikatu. Ez dakit, asko gustatu zaiten, asko. Eta pixka fanatismo ez da, baino eman zian puntu bat dola, joder. Admiratzeko, oso... Asko igual ikutu ziala hor zeo ze barrugun, ez? Igual beste talde batek ez duna lortu, o... Bai, eta gero jendeak esate, si es pop, no sé qué, es super comercial tan illa, baina eske... Gezu zenen ikustezu eta kriston magia daka. Ikusieten kontzertuik onen ez balin bada, onenetako bat izan da. Guk, gure errezu grupun ertentzian inkartelak eta zea, jende izatezan, puto Ghost, etxea ze, eta nik inoizenik ezautzen etxean, baina aitzegen atxoan. Eta kantu bat joan etxean kotxinola, da betxonean, idatzitxoan, zietziok hain gaizki, mlanetzea ze problema hau guztien, ondo ziok, da, eske beste main lan, beste kabeza de kartelura naso dira, eta, bueno, bale, hori beste hau zeoek. Hori ez daik Ghosten kulpie, hori jaek beste zeoz. Ez, baina nik uste ondo etorriko zaiola, Ghosteko enkiston booma eman du. Baina goatzen naiz, Metallicakin juntzianen, haien telonero bezala, kriston heita jaso zuela, baina esagerat, jende azkenen Metallica itxeiten zuen, eta ez zuen bere show guztia eman ez, eta ezin zuen ezer montatu, eta Ghostek berezak kriston piroteknia argik dia lokura bat, eta haien showak ikusitenen honenetako bat. Eta jendea geroztagia izai gustatzen, eta... Ez que, ostia, Metallican telonero dizitir este garra izango da, ostia. Osea, alde batetik bai, ze tiruek horratzen nahi aiz, da Metallica bezala banda bat teloneatzen nahi aiz, baina beste alde batetik, ostia, eure banda bezala... Claro. Papeloia. Azkenen ez daka bate antzik Metallicakin. Claro. Hori zauzez jende desente Metallican eontziala, eta Ghost jotzen zuen bitarten, behai bokadioa jaten, o kesekaien ja, eta... telonerokin askotan hori gertatzen, ni adibidez Ghost ikustea jo nintzanen, aurretik beste bi talde zeuden. Eta lehenengo taldea oso ondo, bigarrena pixkat, azkenengo gogintza de Ghost ikusteko, eta normal iruditzen zaite bai, baina... nik uste mereziula, dala talde bat mereziuna eta asko kurratu duela. Arki, venga, a ver, urrengo zertza bat txuletan, a ver. Bale, hori gaetu egin, seguramente hemen etxaiate, baina igual Avenged erantzukak, baina bueno, ikusteko faltaz egin kontzertu bat, da nahi egin ikusi. Guztiz. Justu resua aurreko urten sarrerak erosin ditun horregatik. Bai, tio. Eta izan zan etzat... Mina hundia. Juna litzan aurreko urtin erresua. Bai. Eta, gero etorrizten talde, Goyira eta oso ondo asko gustatzen zaizkiten bai. Baina netzat izan zan, sarrerak behien gatik erosin ditun, eta gero Kornek bai joditu zen pixkat, nintzen hain fana Kornena, baina... Nire ez, baina nahi nitzean ikusi. Hombre. Gaina, nahi Kornen asuntu un nivel, geixo jodiu zian organizazizuk eukizian papel hori, beste zerre baina, tio. Baldin maik ez dela joko, ezaiek ez dela joko. Oida, ez aurreko egunino, bi egun lehenu bai, ordute xalda bai hau. Justu egunin bertan goizio behatzetan esatei ezetzi, hori aspatiak iguan, tio. Eta gogeno aldin badak bukaerako lako jau pixket errezuen aurre urtin pasauzin gauzek, segiz esan
Rezute xentetan egon hau, eta aurre gorte eskazen eta Ba, ni lehenengo nintzana, eta oso ondo pasan nuen egia esan, Baina hoi bai izan zen, eta azkenen, bueno, sorpresa handia hartu nuen, zen ni berez, bai, ezagutzen ditun kabezak, denak Judas eta Bring Me eta ezagutzen ditun. Baina nik uste hobena pasan nitunak, beste guztik izan ziren, nitunak ezagutzen. Eta izan zala gehiago ambientea batik, eta argero, Bring Me nahi asko guztat zaite bai. Eta hoi izan zen la hostia. Eta lehenengo filan egon nintzen, eta hoi guztia. Baina beste guztietan, pogotan sartzen, o crowdsurfingak egiten, eta hor pasan nun, nik uste hobena. Eta ezagutu nituen gizon talde pila, eta... eske... Guztio izan zala hobena, eta jendeak ingeo kanpinen otea, eta... Errezula, la hostia, la hostia, bai. Nei de gauze bat hori, 2000 eta masien unitxalero aldiz da de gauze bat, hori ise urtero buelta unau, eske... Kiston oporro nahi, en plan... Bai. Eunero mozkortu. Ni mozkortu bez, eta... Bueno, hori, bauitzek bere eramatei. Ez, baina, nire batik, ez da... Baina, nahi zorratzet pixkatze, justu asteasuko festak dira. Nire herriko festak dira, eta... Baina... Erabaki nun, urte neba esan dut, asteasuko festako hoi, resuan hijo. Azkatu baino... Ez lokai. Bai. Venga, geho segi goion aldi mago negin baino. On galdetu gatenek, ze artista berpiztu gauken? Buf. Jode. Ostra, gorra, Bai. Segurazki derrep. Zein, berkau? Derrep da abeine den bateria. Vale. Hilzana, Vale. Hilzan bihotzeko gaixotasun batekin. Bai. Nik uste izan dela abesti bakarra, o bakarretakoa, gaztetena bintzat, negarra indetela abesti batekin. Eta, justu behi dedikatu ziren eta bai. Gero bestela, ez dakit. Igual jaseko bat, O Art Blakey, ez dakit. O Jimi Hendrix, beha... Ez que jende asko ziok, ez? O Bon Scott. Txikitako nire talde guztoko naze, ez zan. O Malcolm Young. Ez que jendea... Zaila. Bai, jende... De hecho, nik beti pentsatzea da Dimebag eo... Olako bat esatie. Oin esan degen jasa, etorrezte burure plan... Osea, Sean Lane, ez tegez autuko igual. Sean Lane, niretzat gitarrista top 1 ever. Niretzat, evidentemente. Tipo bat, kiston ona guana, da berrogei urte, berrota piko urtegin hori luan, nahiko osasuntxarra zauela. Eta normalin hori Dimebag da, pentsatzea da, justu jazta esan denin tipu torri ziten, deke ez diat inoiz pentsau tipo hori berpiztu honean, en plan... O Van Halen, Van Halen asko bizi igual. Bai. Ne ustez... Mozart igual, Imaginatzen Mozart gaur egun, txito. Eso da papeli, En plan, horrekin gioi bat egin lehike, en plan... Ostra, ez dakit dintzen olako zerbait, Ba, igual. Ez dakit zeinen ez da, baina uste dintzuela pelikula bat, norbait aspaldikoa gaur egun. Eta, ez dakit, ez Mozart ez dan, beste matza baino... Show bat. Ez, Hitlerrekin, Hitlerrena sonatze, The Man in the High Castle, ez hori... Baina beste norbaitekin indue, uste, musikarien batekin, ez dakit. Nez batzen. Baina, ona izango goan, Mozart bat. Bai. Mozart metaleroa. Txito. Poka broma, gaur egun musikari asko daude, ez dakit. Metal neoklasiko eta ez dakit ze, solotan asko ikustea. Mozart, Beethoven... Errolde hori, bai. Opa, mozan. Bai, beran, hostia. Zeindek gitarran ikasi guan leheneo kantua. Akordatzea laiz. Bai,
gotzen naiz, justu, eskolan DBH baten, ez bin, DBH bin hasi ginen, gitarra ematen, baina, zimaz, musika zen, eta gitarrak zeuden, eta ikasten genuen, mi menor eta do mayor. Jazta. Baina, gotzen naiz, klase horregatik hasi nintzen, lehenengo klasea gotzen nintzen, hartu nun, eta esan nun ama, utzi jaion gitarra, nire aitonan gitarra. Eta atean nun Back in Black. Hoi izan zen lehenengo bestia, ikasi nuna. Eta hortik aurrea biziatu nintzen 3 astez, eta gehoia klasen bat nik eman nonta dena, gitarrakoa. Baina izan zen ere, egun hori perfecto batzet. Oso guapo, oso gaizki jotzen nun. Baina... Ja. Vale, hemen Jonik, esatezik, top 5 Euskadiko talde guztokona, eta hau enlazatuko ja, bueno, ez aitzak, top 5 Euskal talde guztokona. A ber, nien ez dut euskal musika eskontzuten, hori egia da. Eta alde batetik pixka gaizki sentitzen ez, azkenen da... Bueno. Baina, bueno, a ber, Zutagar. Evidentemente. Pleura. Pleura egin hau nahi viciadísimo. Oso nahi txuk, Oso. Eta, behien diskoa entzun dut 5.000 aldiz. Utxinez. Geo txikitan Akelarre entzuten un asko. Basati. Anker. Geo askor ez dut ezagutzen berritxarrak bai, baina berritxarrakekin enun hainbeste auki, gustatzen egiten eta oso guztua entzuten ditun, baina honekan, igual nik uste bain jartzen naizela 2 disko entzuten ditutela, eta ja zango nintzala kriston fana. Baina geo, txikitan Gatibu entzuten un asko adibidez, nire etxen nubia asko entzuten Tapia eta Leturia, baina... entzuten hon gauza bakarrik, bakoitzakin, kriston epokak eukitzen ditun. Egon nintzen denboraldi bat Joxerripi hauekin ebai. Eta, ez zer gauza. Nikel Laboare bai entzuten, Amets eta gitarra bat? Ez dakit. Ostra, itxoin, markatu, Lasai. Dakat, bateria gutxi, ingoetena... pedalera desentxupatu segundu bat, eta kargatzen jarri, ez zaizu importa. Ez lasai. Berez, ja gitarri jotzeko gauza bakarra gehatze ziguk, amaiera ningo jauna. Bale, gitarten kargatzen jarri goet. Bai, lasai. Bitartin, aprobetxako jartzeko, zagoatela mitiko Los Simpsoneko technical difficulties da piripipipipipi. Hori jarriko ja momentu batean. Da prestatze ganin. Bueno,
neu etorri gano pixketen, ze llamadatik gertzen indik, orduan imaginatzeiat, hori, portatile hemen daun berri zen dugun zer, así que, neu gehago nau pixketen, eta etxaiat ze joko jaten, etxaiat, neuria izite pasatzen, BS izkatzez baten hori, ze hostia, jo, jendie entretenitzeo, baina, bueno, akorde politu datu jogo txeago, ze. Iritzire nau, baina, bueno, hau gaina gitarra hau kiston eskasa, tio. Barkatu, ez dakit ze kristo gertatu den. Lasai, Nekan 100% da itzaldi, de repente. Lasai, preocupado. Engo jatenak filtruek endu. Vale, ya está. Portatilego mikrokin aiz berriz, ez? Bai, hoi da, bai. Vale, nahi hola sezeiko, jau, zezateat ja, neko gutxi gatzezi, normalin ordu terdi bat egin intentatzeiat. Eta hori, ja, azken galderatan gatxagodek, hasi. Vale, gitarran badero alimazko akustik hartuko ez edo zara zaiteko eta... Vale. Bai, bueno, ja, spoiler txiki bat ingoiat, amaieran beti itxeiat konbidatu jotzeik zehoze, nik ez diat jakiten zer, momentu jotzei da, nik momentu improvisatzea zehoze, beti lik iguela jotzetxeat, baina, bueno, beti kologatzen egoelan den nungatxo, hemen beti lik iguela jotzetxeat eta horre. Baina, akustik egin nik garbi politua jarriko eta ingoia zehoze. Vale, garki. Vale, uste eta egitxeala ametzetako gitarra eskau diat, ez? Bai, hoi da, bai, egia. Batemate okurritzezak, nahiko uken aukio... Bai, beti aukiet... Bueno, beti nahi izan dut Martin bat. Vale. 28 lakon bat akustikoa. Baina, azken aldin... Ez dakit, bat, nire ametxetako gitarra nik usteet nik sortutako bat. Aha. Beti da nik gustatu izan zain luteria eta talako gauzak. Eta, bai, nik uste nik indako bat, zagit akustika, segurazki elektriko bat. Formata dena nik diseinatuta. Txikitan eukin ditun diseinu pare bat, gitarranak. Eta igual olakon bat retomatzet. Oendik ez, baina... Erantzun originala gaur zen orbani jendizetik, ni nahiat 3.000 euro balixo etxun Gibson bat, ez da? Keba. Niko ez. Hoi balin bakat baten bat, ondo, baina ez da nire luru oso, dakatenakin sobran bizitza guztia. Bai, estandar bat, azkenin nahi gutak esegin, plan... Bai. Vale, ja maitzen juteko, oin arte ire guztu ezautu ditxeago, ez? Baina oin galdetu gotxeat ire anti guztuk. Orduan. Anti guztuk. Nik oin jemoeat aukeria, artista bat, talde bat, borratzeko, ezabatzeko. En plan, aukerau da, imaginau artista hori, eta bere musikatana ez pauan existiuko bezala. Pasauko ala, zein aukerako ban. Hostia. Pixkat, hate pixkat, amorru pixkat. Balio genero bat, borratzeakin. Ez aiz lelena izango, bai, balixo dik. Reggaetoia. Bai. Ez dakit, igual... Eske gero, ez dakit, musika kontemporaneon klasiko mundun
gauza asko batzuk ondo daude, baina orokorren ez da gustatzen, ez dut esaten ezabatzea, baina jada pixkat... Osa, netzat, hoi musikaz aparte dijoa. Bai. Ez da, osa, da gehiago kontzeptua eta fria sakin gertatzen bezala. Nik alde, altzai gustatu idea bat, hartu melodia hau, berdinen alderantziz, eta ez dakiz zer, eta bat etortzea bainera batekin, sartzeu gong bat, emate jo, eta lehenengo filako publiko guztia bustitzeko. Eske, baina hilan eta pixkat, fuera de... Bai, igual musikako umbral hori pasau da ja gauza artistikoago bat bihurtzekela musikala beharren. Pinturakin berdina, eta ez zait, naiz oso fana pinturana, baina ikusteten mantxa bat ola pintzelakin ola inda, netzat, bueno, vale, eukiko bere esan nahi baina, netzat, nahiz ditez, visualki lehenengo aldiz ikusita ez ditez transmititzen, gero esate behar zu, hau da honegatik ez da ditut, esate, vale, guai, eta oso ondo dago, baina... Ja. Eta gero zegoen beste obra bat zala La Croqueta que salta la valla, holako zerbait. Eta superfamatua zen, eta bukatzezun kompositoreak kroketa jaten. Milaka pertsonan aurren, osa, inetzat zen, Vale. Holako gauzak adibidez, borratze bai. Ez borratu, baino... Da, bai, borratu, da, jazta, ya está. Ni izateko lehenengoa kroketa jaten, eta formatu egiten horregatik. Ez hautzek Twitter erabiltzeken? Ez. Bale, orduan ez da ezautuko. Ziok Twitterreko kontu bat, zeuekena izena Threatening Music Notation. Hau da, musika notazio amenazantea edo. Oldarkorra nahi gomezela hautzen. Eta hor, tipo izotzitsi kapturak, eta tablatura, partitura jartzeik, really gay art solo, eta holako gauzak, kompositoreak hori idatzita, hori adibidea jarria, baina beste daten igual, adibidez, hor jarriko, seguramente tipo horrek itxota eukikoik, play while the director is eating croquetas. Hostia, ona, miratuko, Vale, eta pixkat ja gauza saltzeo bilatzen gehiago, Euskal Herri mailan ezabatuko gukea, zegoza? No. Ez dago busti beharrik, en plan, nik hor usteiat, eta... Osa, niregatik bustiko nintzake bat. Bueno, dakat nahiko hate, bueno, ez hate baino, ez hate bate gustatzen, eta jende askok joingo ditu negati, baino chill mafia. Ez hate bate gustatzen. Irein atxio, eta, bueno, ez nauk hasiko nere... Enao behien kontrata ez der, baino ez da gustatzen. Ja. Eta, hoxe. Gusto... Estiloi ez da gustatzen. Gusto kontu ditu, eta jazta, tio, neire ez, en plan, de hecho, nik ulertzeiat zeatik eukide behen hainbeste exitu, ulertzeiat BH-ek adidez gazte arruntaren koplaken bertsixo hori intzebenin da, oso idea originala, idei oso ondo eman da ziok gaur egungo musika berri horren zehara, nahi bat ez ditu gustatzen. Bai, eta oain igual esatea dela, nahi duguin mix bat, metal reggaetoiak, bueno, reggaetoia ez, baina autotuneak intazakize animatzea, igual bai itzasadet, oza, euskalo. Ja. Ez, baina ez da gustatzen. Osa, orokorren ahotsak oso robotikok dienak. Ja. Osa, ez dergatik, baina, osa, bakit askotan dala efekto bat, adibidez, txerren, hoi, ez da gustatzen, baina ulertzen dala efekto bat, eta ez dala... Ja. Baina, hoi, beti, inez dait, ondo sartu. Bai, gusto kontuek, Bai. Segurazki, eskeke hor bat eziok beste joku bat, edo jende, trap mundu honetan moitzen jende askok beti irabiltzeik argumento bat, eske zuek polla vieja bat zuzeate da distortizue gustatzen zauzte bakarrik, da ora, da, bai, entre comillas, bai, gustatzen zitegena gustatzen zitek, zena egeti, ez? Bai. Gaina, gu bisok ez dara ez gaitukela izarra, ni baino zarro izango no segurazki, baino ez euskaula ez dara 50 urte mitiko nire nau konsideratzen... Bai, eta nik errespetatzen, eta netenka perreatu izan dut, baino... Etzak gustatzen da jazta, ez?
Ez. Bueno, nanak hemen utziko jau asuntua. Hori ja, amabixek post gutxe dituk, amabixetan ja neuke bizilagunetik eta hori isiltziko genezitek. Bai. Eta, bueno, guztua hona laiz. Oso. Postenak. Eskerrik asko, duela desente ezagutu nizun, eta, nire gitarrako klasek ematen nituen, eta behak esan zian, ostia, honek berri txarraken tutorialak eta oso agarrenak egite ditu, eta oso ondo da, eta hasi nintzen bidatzen, eta, ilusio ditu, bai. Eskerrik asko. Zuri, Ni azkenin egin niana tutorialan asunto esekin gexen batuan, etzoan zehose. Nire komila artean behandu hasi nitxean gitarra jotzen 2013 hasi nitxean. Eta hori YouTubeko mundu hori moitzen hasitazoan. Eta enien ezer aurkitzen. Olako tutorial role etzoan ezer. Eta orduan neuk maila minimoan daukeanean, betxatu nian, neuken goia zehose. Evidentemente konstiente neuk bideoak oso kutre dila. Bueno, nik bideon bat ikusi izan dut, eta... ikusi izan dut ikasteko, eta... Ja. Oso ezakit, inoz denun ikusi eta eskertzea, olako kontenidua. Nik usteat ikasteko igual, bai dala baliagarria, kutrean itxik gehiago nik edizio batik eta etxekat ezer, jun nauk bideotik bideoa ikasten, dizanoan... Bueno, baina dena gazte dira azkenen, eta horrek bere xarma bauka, naturalagoa da organikoa azkenen. Horiek. Eta nahi askotan olako bideok oso editauta daudenak, baino musikakin berdina harta ez dait. Balin bada oso editauta azkenen da, bere esentzia galtzeu. Eta olako bideok oso gaia, ez dait. Eskerrik asko, tio. Zuri. Eskerrik asko. Hori, bukatzeko eskauko jaten azkeneko hauziek zehose jotzeko. Akustik egin, nahi egenak egin, nizaxago nau gainetik zehose eken. Venga. Eta arrait bat bialduko zo hau, amaiuskulai. Hau, tutxeo gauza. Eskerrik asko danoi. Aio, beste bat arte. Aio.